gutxiago izango da, guztira 201 kilometro eta 900 metro izango ditu, eta Donostian abiatuko da gizakatea, Bilbotik pasa eta Gasteizen amaituko da, Eusko Legebiltzarrean notaria. Esan behar da baita ere, aurrekoan Arasatetik pasatzezala gizakatea, baina aurtengoan ez dela bertatik pasako. Horrek esaten da, esan nahi da, Arrasatearrak nunbaitera jonbiako garela. Bai, urten Araba aldera joatea tokatuko zaigu, zehazki Manurga eta Gopegi artean, 3 kilometro osatu beharko ditugu, eta hori lehendabiziko kilometro 182garrena Manurgan hasten da, eta gure 3. kilometro hori Gopegin, 184garrena. Esan baita ere, autobusak antolatuko diala, bertara joan etorriak egiteko. Eta luzera horretako gizakate bat gauzatzeko, ondo baino hobeto antolatu diko gare edo? Bai, kontutan hartu behar da, kilometro bakoitza osatzeko 500 parte hartzaile edo beharko diela, orduan 2 kilometrotan 1500 parte hartzaile izango berala, gutxienez, eta kopuru horiek antolatzeko, bai ondo antolatu behar dago. Hortarako, gizakatean parte hartzeko izena eman beharko da, norberaren izena bizenak eman da, telefono zenbaki bat, eta posta edo e-maila eman beharko da. Eta nori, beraiek, aurrekoetan egin izan dugu moduan, tutore, lagunek, kuadrillak... Bai, aukera ezberdinak egongo dira izen emateko. Komeni da baita ere, guztia ondo antolatzeko, lehenbaien aztea izen emate hau, eta aukeren artean izen emateko online eginak izango da, gure esku dagoko web horrian, baina gure kasuan, orain arte bezala, gure laguntzaile edo tutoren bitartez egingo dugu, eta hauek arduratuko dira, bere inguruan, saria zabaltzeaz, lantokietan, lagun artean, familietan, eta parte hartzeko datuak beraiek jasoko dituzte, guri ekarri eta gero gu arduratuko gineke izen ematea gauzatzeaz. Autobusak antolatu, gauza asko dare atzetik, eta askotan asko egiten zaigu olako ekimen batek izan dezakeen kostuaz, nola finantzatuko dugu? Gure esku dagoko antolatzen dituen ekintza denak helburua da autofinantzatuak izatea, eta kasu honetan ere bai. Orduan finantzatzeko modu nagusia izango da parte hartzaileen bitartez, izen ematerako garaian 5 euro ordaindu beharko dira, eta horren truke zapi bat banatuko da parte hartzaileen artean. Hauxe izango da zapia. Gero zati hau, erabilia izango da, gizakatean bertan, norberak erabakitzeko duen arrazoia bertan idazteko eta hemen jasotzeko. Esan bezala hori izango da finantzatzeko modu nagusia, eta hortik aparte, kamisetak, aurten atera ditugu kamiseta berriak, eta horiek ere zagei dauzkagu, 10 eurotan nagusienak, eta aurrentzako kamisetak berri 8 eurotan egongo dira, salgai. Amaitzeko esan, informazio mail bat edo jarri dugu, eta bukeran edo zeinek edo zein zalantza bali badauka, izen ematerako prozesuari buruz, edo kamisetak ikusi erosi nahi baditu, aukera edukiko dula. Mila esker, zure azalpenengatik.